Kaixo, problemak ebazterakoan lehenengo urratsa izaten da enuntziatua ondo ulertzea. Enuntziatua ondo ulertuta estrategia bat aukeratu behar dugu, bide bat problema ebazteko. Hau izango zen ebazpenaren eskema orokorra. Ulertze prozesu bat egon behar da, plan bat eratu behar dugu, plan hori estrategia batean oinarrituta egon behar da, estrategia hori aurrera eramango dugu eta badabil ala ez dabil. Ez badabil, berriz planteatu beharko dugu eta plan berri bat edo estrategia berri bat asmatu behar dugu. Eta azkenik baldin badabil, emaitzaren egiaztapena egingo dugu. Problema honetan, 3 digitu ezberdin dituen zenbaki batekin egingo dugu lan. Zenbaki hori beraz, deitu aldugu XYZ. Notazio hau da erabiliko duguna. Zenbaki hori eman da gero 3 zifra horiekin egin daitezke konbinaketa posible guztiak egiteko eskatzen digu eta horrela lortutako zenbaki horiek guztiak ondoren batu. Zenbakia XYZ deituko dugu eta 3 zifra horiekin dauden konbinaketa posibleak X-ekin hasita XZ izango zen. Irekin hasten bagara, bi aukera daukagu, IXZ eta IZX. Zrekin hasten bagara, bi aukera daukagu, ZXI eta ZIX. Zenbaki guztiak adierazteko estrategia hau izan da, modu ordenatuan, lehenengo zifrarekin hasi, bi aukera guztiak agortu, ondoren jarraitu bigarren zifrarekin, aukera guztiak agortu, eta azkenik 3. zifrarekin ere aukera guztiak agortu. Orain batura egiten saiatzen bagara, zutabeka egingo genuke. Hemen zutabe honetan, bi aldiz X daukagu, bi aldiz Y daukagu, eta bi aldiz Z daukagu. Eta hori gertatzen da zutabe guztietan. Hala ere argi dago honekin eragiketarik ezin dugula egin. Ez dakigu nola jarraitu. Oraindik ez dugu erabili informazio hau. Digituen baturak 14 ematen duela. Jarriko dugu. X digitoa gehi Y digitoa eta Z digitoa 3 artean, 3 batura 14 da. Zenbaki hau beste era batean adierazi beharko dugu eragiketak egin ahal izateko eta nola egingo dugu hori? Okupatzen duten posizioaren arabera, unitateak, 10koak eta 100koak direla kontutan hartuta, danak unitatetara pasatuta, hemen daukagu X 100ko, matematikoki horrela adieraziko genuke, X bider 100. Y 10ko, Y 10ko, eta Z unitate. Horrela egingo genuke dauden zenbaki guztiekin, X 100ko, Y 10ko, eta Z unitate. Notazio guztiekin erabili eta gero, batuketa egiteko gai gara. Lehen esan dugun bezala, zenbat 100ko izango dugu guztira? Guzti hauek. Hau da, 2x gehi bi gehi 2z aldiz. Eta zenbat 10ko? 10koak ere 2x, bi eta 2z 10ko. Eta unitate zenbat? Unitate ere ikusten dugun bezala 2x gehi bi gehi 2z unitate. Ematen diguten datua kontutan hartuta,
hauze, 28 izango da. Hau ere, 28 izango da, eta hau ere, 28 izango da. Ze zenbaki daukagu guztira. Batura, hau dana da, emaitza. 28 bider, 100 aldiz, 10 aldiz, behin. 101 aldiz. 28 bider 101 egiten badugu, 2828 ematen du. 2828. Birpasa dezagun erabili dugun estrategia. 3 digito ezberdin dituen zenbakia x,y,z deitu dugu, baina horrekin eragiketarik egitea ezinezkoa denez, x,y,z zenbakien arteko eragiketa bihurtu dugu, unitatetara pasatuta. Behin adierazpen aljebraiko aukeratuta eta eman zaigun datua kontuan hartuta, problemaren ebazpena oso erraza izan da.